gogoratuko duzuenez, nolabait hizkuntzarentzat, hizkuntza minorizatuentzat, intersekzionalitate bat eskatuz feminismoari, ezta? Bueno, Maria Reimondez testu horrekin ezagutu genuen guk, eta gerora sare sozialetan, eta bere berri izan dugu, eta bueno, orain ezagutu gara aurrez aurre. Lugokoa da bera, galiziarra, idazlea da, poeta da, eta itzultzaile eta interpretaria. Okerrez panago, Bigoko Unibertsitateko feminarioa, feminismos, resistenziaz ikerketa taldeko kidea da, eta bertan dabil ikertzen. Bueno, liburuan dana bat ditu idatziak, 4 poema liburu, 6 narratibakoak, haur literaturako mordoxka bat, saiakerak eta itzulpen lanak beste hainbeste. Eta, bueno, sarritan, edo, bueno, guri gutxienez, gertatu izan zaigu, bai hizkuntzaren gaian bueltan, bai nazioaren gaiaren bueltan, eta baita ere feminismoaren gaiaren bueltan, askotan begiratu dugula, gertuko begirada bat bota dugula beti Kataluniara, pentsatuz, bueno, badugula zer ikasia, zer entzuna, eta zer ekarria, eta Galiziara apenas begiratu dugula, ezta? Eta behar badago eta bat niri bentsate sortu zait, agian gauza batzuetan ez ezagutza hori jakina gainditu behar dugula, eta gauza batzuetan behar bada Galiziatik zerikasi asko dugula, eta hainbat gauzetan behar bada gure neurrikoagoa dela Galizia, Katalunia baino, behar bada. Gogo eta bezala botatzen dut. Beraz orain, Mariaren txanda, bere galizieraz egingo du, jakina, eta alboan, Inigo Roke, itzultzailea, bueno, mila esker, guk eskatu, eta berak baietz esan digulako, itzulpen lanak egingo dizkiolako Mariari. Beraz? Eskerri asko, egunon. Bos días. Para min un placer poder falar a miña lingua, en primeiro lugar. Quero dar as grazas á organización por permitirme utilizar o meu idioma, o cal non é moi habitual dentro do Estado español. Lehenbizi antolatzailei eskerrak eman, bere hizkuntza erabiltzen usteagatik, Espainiako estatuan ez baita oso ohikoa. Pero, lóxicamente, non nos definimos dentro dese Estado, non? Entón, creo que xa partimos dunha base de entendemento común de certos principios. Baina, gu eskara estatu horren barrioan definitzen, eta orduan baditugu elkar ulertzeko printzipio batzuk. E tamén quería dar as grazas por cambiarme de posición, dado que son eu como intérprete profesional, é o meu traballo, son eu normalmente quen interpreta, e hoxe estou sendo interpretada, e para min cambiar de posición é un proxecto político, e vou falar diso precisamente. Interpretea da bera lanbidez, eta beretzat ere bada aukera pozgarri bat aldatzea lekuz, eta interpretatua izatea, beretzat proiektu politiko badelako hori, eta hain zuzen ere hortaz hitz egingo du gaur. Titulei esta presentación Linguas que descentran, e vou empezar falando da hexemonía lingüística, e do que eu denomino o monolingüismo obrigatorio. Explicarei primeiro isto para despois falar un pouco tamén da miña posición, e falar dunha perspectiva dende a lingua galega destes temas que nos ocupan. Izena jarri diot deszentratzen duten hizkuntzak nire aurkezpenari, eta hitz egingo dut hizkuntza hegemoniaz eta elebakartasun derrigorrezkoaz, eta berak azalduko du bere posizioa zein den, bera galego hiztuna den aldetik. Creo que no contexto no que nos atopamos non é necesario sinalar que o discurso dominante, o contexto no que vivimos, é un discurso que promove de forma moi activa o monolingüismo e a hexemonía lingüística como unha forma de dicirnos a certas persoas que para acceder a dereitos ou para poder acceder a certas posicións temos que abandonar as nosas linguas, non? Berak esaten du, azkenian kultura menderatzaileek
sustatzen dutela elebakartasuna edo nolabaiteko hegemonia, eta guk horri men eman behar diogula baldin eta eskubide batzuk eskuratu nahi baditugu. Isto acontece na nosa experiencia diaria como falantes de lingua non hexemónica dentro do Estado español, pero tamén acontece, como se mencionaba anteriormente, dentro dos propios feminismos. Mariluz criticaba o concepto do feminismo multicultural ou intercultural. Para min, a palabra a que lle teño máis alerxia é o transnacional, non? Que é un discurso monolingüe no que se pretende ou se quere facer pensar que todas participamos cando non é así. Berak bere eguneroko esperientziatik hitz egingo du hizkuntza ez hegemoniko baten ikuspuntutik, eta feminismoetan ere Mariluzek esan duen bezala, berak multikulturalitatea aipatzen zuen, baina berak esaten du berari transnazional izen ondoak eragiten diola iguin bera, horren bitartez parte egin nahi gaituztelako kanpoan utzita eta hortarako elebakartasuna sustatuta. E tamén falo do concepto do monolingüismo obrigatorio, que o comparo co concepto da heterosexualidade obrigatoria da Adrienne Rich, entendido como un proxecto político patriarcal, neocolonial e capitalista, é dicir, a promoción do monolingüismo non é unha circunstancia lingüística, senón unha cuestión política fundamental para calquera proxecto colonial e para calquera proxecto capitalista e patriarcal no momento no que vivimos. Elebakartasun derrigorrezko hori berak parekatzen du heteronormalismoarekin, ez? Ura ere derrigorrezkoa eta ez datorrez erezetik, asmo politiko garbi badago horren atzean, eta indar kolonialek edo jarrera kolonial eta patriarkaletatik hori sustatzen ari dira, elebakartasun hori. Eu resumo isto na frase de que todo se vende mellor cando hai dous xéneros, é dicir, cando hai rosa e azul, non temos un público máis definido para os produtos, e unha lingua, unha única lingua, como din en España, del español, que nos une, non? Porque así chegamos moito máis rápido ao noso público sen molestarnos, non? Os entes de poder. Berak esaten du hori laburtzeko, genero klase bi euki ezkero, bata urdina eta bestea arrosa, errezago saltzen dira, ez? Eta hizkuntzarekin ere, berdin uste da, ez? Hizkuntza bakarra eukita, hizkuntza horrek batu egiten gaitu denok, edo hori da bintzat, Espainian boteregunetatik sustatzen den iritzia. Entón, o meu objetivo é argumentar en contra deste contexto, facelo, tamén explorar algunhas implicacións e algúns exemplos dende Galicia, e facelo, como dicía, dende Galicia, que fronte a Euskadi e Cataluña un pouco como a irmá parva, moitas veces, non, que se nos transmite nos medios. Eu vou dar outra imaxe que a mellor non está tan difundida do que somos os colectivos de persoas galegofalantes e o que facemos dentro das nosas comunidades e tamén cara ao exterior. Berak hitz egin nahi du testuinguru horren aurka, eta Katalunia eta Euskal Herriaren aldean Galiziak beti badu halako irudi bat, inusentearen irudia, ez? Eta berak eman nahi ditu adibide batzuk erakusten dutenak hori ez dela horrela, eta galizieradunak ere antolatu iten direla eta gauzak antolatzen dituztela. Ben, vou empezar primeiro situándome eu mesma, como nos ensinan as teóricas de ou poscoloniais, como Chandar Talpa de Mohanty, para poder establecer alianzas, primeiro temos que contextualizarnos, historizarnos e coñecernos. Entón, vou vos dar un par de pinceladas sobre a miña propia posición. Berak esaten du teorialari postkolonialek Mohantyk eta esan izan dutenez, lehenbizi nork bere burua kokatu egin behar du, testu inguruan eta historian bere egoera nolakoa den erakusteko. Simplemente vou resumir o meu inicio do meu proceso de descentramento. Eu son unha persoa que
por eso digo que o persoal político vos contar un pouquiño ese proceso de descentramento que comezou hai 20 e tantos anos cando decidín, por vontade, que é unha cuestión moi importante, trasladarme e entrar en contacto coas mulleres en xeral e coas feministas en particular do sur da India. E ese foi o inicio, digamos, dun proceso de descentramento epistemolóxico que continúa ata hoxe. Berak orduan dezentratzeko prozesu batean hasi zen, 20 urte inguru zituela, bere borondatez, hori ere garrantzizkoa da, eta erabaki zuen harremanetan jartzia India hegoaldeko emakumeekin eta batez ere feministekin. Eta orduan hasi zen dezentratze prozesu bat epistemologikoa, gaur egun oraindik ere jardunean dagoena. Pero tamén digo que político e persoal no sentido contrario, porque seguramente eu non tería esa vontade se non vivise a experiencia de ser galegofalante en Galicia e de ter xa unha posición descentrada dentro da miña propia sociedade, non? Berak esaten du erabaki politiko eta personala dela galego duna den aldetik bere gizartean ere posizio deszentratu batean dagoelako. Isto axudaba xa moi de primeiras a entender, por exemplo, a cuestión que comentei antes de esa exixencia dos poderes de que abandonemos as nosas linguas para adquirir dereitos, é unha experiencia compartida por moitas mulleres e por moitas feministas en distintos espazos ao longo de todo o mundo, non só deste mundo que chamamos desenvolvido, o que Mohanty chamaría o 1/3 da poboación mundial, non? Orduan berak esaten du guri eskatzen digutela eskubide batzuen jabe izateko gure hizkuntza baztertzea, baina ez bakarrik guri mundu garatu honetan gu munduaren erena besterik ez baikara ez bada mundu osoan ikusteko eskakizun hori norberaren hizkuntza baztertzeko eskakizun hori han ere badela. E a partir dese paso, digamos que a miña conclusión ata agora é que descentrarnos é o proxecto principal das feministas chamadas occidentais ou como calquera apelativo que nos queiramos poñer ou brancas e que niso nos temos que implicar e de feito, cando falaba antes Mariluz expuña algunhas dúbidas sobre o uso das teorías feministas ou poscoloniais para nós, non para as nosas comunidades. Eu creo que ás veces non nos damos conta de que esas teorías precisamente son para nós, falan sobre nós, falan sobre o noso imaginario, o imaginario que nos construímos sobre as nosas outras e o que iso significa para elas e para nós. Bai, berak esaten du, urrats hori egin da gero ondorio nagusia dela mendebaldeko feministentzat egitasmo nagusia dezentratzea dela, ez? Eta zuri modura hortan implikatzea, lehen Mariluzek aipatzen zuen teoria postkolonialek nolabaiteko aplikatzeko lanak egon ditezkela gure gizarteetan, baina hain zuzen ere berak uste du guretzat pentsatutako teoriak direla, gure iruditeria sortzeko eta guk horren gainean lan egiteko. Pero bueno, espero que destes temas teñamos tempo para falar despois máis no debate. En calquera caso, eu vou regresar ao tema da lingua, no meu caso da lingua galega como punto de partida, desa descentralización do suxeito, ese descentrarse. E para iso é importante entender tamén que as linguas teñen cada unha a súa historia e as súas vinculacións, se crean as súas comunidades. Eu vou vos explicar moi brevemente un par de aspectos que son, que teñen que ver coa historia e coas características do galego e das comunidades que falamos galego para que entendades a vantaxa que temos a hora de descentrar o noso pensamento. Berak esaten du orain galegora bere hizkuntzara etorriko dela, ezinbestekoa delako
Galizieraz mintzatzen den komunitate horrek nolako historia izan duen jakitea, nolako loturak sortu dituen, konturatzeko nolako abantaila daukagun ere, edo daukaten galego hiztunek beste batzuen aldean. Así como en otras comunidades lingüísticas existen conflictos, como falábamos antes, no tema, por exemplo, de clase ou de outra serie de espazos de discriminación ou, digamos, interseccións de discriminacións, no caso do galego está claro que o galego sempre foi, dende que deixou de ser lingua hexemónica no seu espazo, unha lingua de non poder. E vou explicar agora a que me refiro con isto. Beste hizkuntza batzuetan gatazkak sortzen dira hizkuntza baten barruan nolabaiteko bazterkeria dagoelako, baina galegoak utzi indio boterea izateari, hizkuntza hegemonikoa izateari bere inguru naturalean, eta gaur egun ez botereko hizkuntza bat edo algabeko hizkuntza bat izango litzateke, eta orain azalduko du zer den hori. A diferenza do proceso ou de outros procesos que se deron no Estado español noutros lugares, en Galicia a introdución da lingua castelá foi unha introducción mediante os estamentos de poder. É dicir, a finais da Idade Media desterráronse as clases nobres que falaban galego ata aquel momento, o clero, e a lingua quedou reducida ás clases populares, reducida ou, para min, ampliada. Pero nada máis as clases populares, a partir do século XIV, estamos falando, falaron galego. De feito, temos 4 séculos sen literatura escrita, sen nada escrito en galego, precisamente por ese proceso, porque as únicas persoas que o falaban estaban en espazos de analfabetismo ou que non tiñan acceso, digamos, aos medios para producir os seus textos. Bai, Galiziara boteredunek sartu zuten hizkuntza, Erdi Aroaren amaieran 14. mendean desagertu ziren goi klaseetan galegoa erabiltzeko ohitura, eta orduan herriseak bakarrik erabiltzen zuen, berak esaten du, mugatu inzela, baina beretzat ere mugatze horretan irabazten ere atera zela hizkuntza. Eta horregatik, 4 mendez, etzen galego zidatzi literaturarik, galego hiztunak edo analfabetoak zirelako, edo bestela etzoketalako bitartekorik argitaratzeko. Este proceso continuou ao longo da historia, é importante pensar que continúa na actualidade, non? E veremos despois algunhas cuestións neste sentido. Só para darvos un exemplo, en Galicia, aínda a día de hoxe, ningunha nena ou neno galego falante ten dereito á educación na súa propia lingua, ou seja, que seguimos estando, digamos, a lingua vinculada a unha serie de situacións de discriminación moi patentes. Bai, eta egoera horrek aurrera egin du, eta gaur egun ere hala da. Esate batera, gaur egun Galizian aurren galegodunek ez daukate eskubiderik hezkuntza beren hizkuntzan galegoz jasotzeko. Pero isto, que lóxicamente ten efectos negativos evidentes, tamén ten unha serie de efectos positivos que son os que a mí me interesan máis dende o punto de vista do pensamento, e que teñen que ver coa lingua como un espazo de empoderamento, no sentido en que está, dende a súa orixe, vinculada a cuestións que teñen que ver coa clase, a cuestións que teñen que ver cos movementos sociais e que deslexitiman en Galicia calquera movemento social, sexa ecoloxista, por suposto feminista. Non son capaz de pensar en ningún espazo feminista en Galicia que non teña a lingua como prioridade, é dicir, iso é unha anomalía que non existe. Como dicía, todos os espazos parten do recoñecemento que a lingua é un eixo clave de poder e de discriminación, non? E que calquera proxecto, digamos, de emancipatorio, calquera proxecto de transformación social ten que partir da lingua como primeiro elemento. Bai, horrek itxura baten ondorio kaltegarriak baditu, baina baita ondorio onuragarriak ere, eta alduntzeko hizkuntza dalako. Orduan,
alde batetik klase, historikoki klase jakin batena izan den hizkuntza, eta gaur egun mugimendu sozialetan, mugimendu ekologistetan edo feministetan hizkuntza nagusia galegoa da, eta kontzientzia oso garbia dago botere harremana nolakoa den, eta edozein mugimendu eraldatzaile edo askatzailetan hizkuntzak galegoak lehentasuna dauka eta lehen lekuan erakusten dute. E tamén isto contribúe a que, en principio, ainda que despois veremos as fendas que existen, a base identitaria, o ser a lingua, é unha base identitaria aberta, é dicir, calquera persoa que fale galego se considera parte desa comunidade. Non é necesario ter unha religión concreta, unha cor de per concreta, unha orientación sexual concreta, porque a nosa base identitaria está na lingua, non nunha definición de nación que estableza esta serie de criterios, non? Bai, eta ikusiko dugunez, badira arrakala batzuk hor ibili behar direnak. Nortasunaren oinarria, beraz, irekia da, ez da oinarritzen ez erlijioan, ez sexuan, ez bestelakoetan, ez bada hizkuntzan bertan, eta orduan identitate horren parte sentitzeko aski duzu hizkuntza jakitea. E en canto ao tema da clase e a visión feminista, a vinculación é tan estreita que a fundadora das nosas letras, porque a literatura galega foi fundada por unha muller, xa dixen que estivo 4 séculos en escribirse, cando se empezou a escribir, a primeira persoa en publicar en galego foi Rosalía de Castro. E os seus textos xa son unha crítica que eu chamo de 360 graus, é dicir, critica o xénero, critica a clase e critica, dende o poder clerical, por exemplo, ata mesmo cuestións de colonialidade, como podemos ver nos textos en castelán como El caballero de las botas azules. Berak esaten du klasearekin oso lotura estuan daukala hizkuntzak, eta esate batera Rosalía de Castro izan zen galiziar literaturaren sortzailea, lau menderen ondoren deus ere idatzi gabe beraz izalako idazten, eta hor goitik berako kritika bat egiten zuen bai generoa, klasea edo klerigoak ere kontuan izan da, edo bestela kolonialitatearen aldetik ere kritika egiten zuen, erderaz idatzitako testu batean, El caballero de las botas azules izenekoan. Bueno, trouxemos aquí uns versos de Cantares Gallegos e o inicio, é dicir, este é o texto fundacional da literatura galega e quen ten a voz é a meniña gaiteira. E a partir de aí, pois xa podedes sacar conclusións, non? Hemen daukazu testu bat fundatzailetzat edo hartu ditekena, eta hor hitza ematen zaio gaita jotzen duen neskatiko bati, eta hortik ondorioak atera ditezke errez. Ben, pois isto ha sido un xeito moi resumido, unha panorámica para agora entrar a ver as fendas e as tensións que existen, sobre todo dende o punto de vista feminista, neste discurso que acabo de explicar. Hori aurkezpen moduko bat izan da, ikuspegi zabaldu bat egiteko, eta orain arrakalak eta tensioak erakutsiko ditu diskurso hortan agertzen direnak. Bueno, non vos vou dar todos os exemplos que poderían ser moitos, pero sí que está claro que dentro do discurso nacionalista galego-patriarcal se intentou, dentro dese contexto, orientar, digamos, as lecturas, mesmo, por exemplo, de Rosalía de Castro, facer unha lectura en que encaixase nos marcos da visión patriarcal, digamos, da nación, non? E isto chega ata a actualidade polo feito de que podemos ver, polo feito de que a Real Academia Galega segue estando integrada maioritariamente por homes, e que o Día das Letras Galegas, que é un evento que se celebra o 17 de maio para celebrar precisamente a publicación de Cantares Gallegos e que se dedica cada ano a un autor, mellor dito, en 50 e pico anos, só se dedicou a 3 mulleres e agora vai ser a cuarta o ano que ven, María Victoria Moreno.
Bueno, adibide asko eman ditezke nazionalismo edo abertzaletasun galego patriarkalak irakurketak bideratu nahi izan ditu jakin, ikuspegi jakin batetik, da esate batera Galiziako Errege Akademian gehienak gizonezkoak dira, maiatzaren 7an urtero ospatzen den letra galegoen egunean, egun hortan beti autore bat hartzen da eta omenaldi egiten zaio, 50 urtean 3 emakume bakarrik aukeratu dira eta aurten 4. bat izango da. María Victoria Moreno. María Victoria Moreno. 2018. Datorren urtean hori izango da. Ben, o que pasa é que como partimos da base que expliquei antes, a penetración do discurso feminista no nacionalismo galego é bastante máis elevada que noutros espazos. E fronte a isto, pois xa hai uns anos que se fundou, o que fundamos, porque eu tamén formo parte, a plataforma de crítica literaria, que non lle poñemos feminista porque a outra patriarcal e non debería interesarlle a ninguén, a SEGA, que de feito empezamos a facer, en vez de o Día das Letras Galegas, o Día das Galegas nas Letras, para visibilizar e facer a nosa festa, na nosa maneira, e honrar cada ano a unha muller. E o curioso é que no ano 2015 celebramos a María Victoria Moreno, que é a autora que o ano que ven a Real Academia vai celebrar e difundir durante todo o ano. Bueno, ala ere, diskurso nazionalistan feminismoa asko zere sartuago dago, beste inguru batzuetan baino, eta esate batera, ASEGA kritika lantzeko sare moduko bat sortu zuten, ez zioten feminista izena jarri, patriarkala ez litzaielako inori gaur egun interesatu behar, eta esate batera emakume galegoak letretan eguna ospatzen dute urtero, eta 2015an Maria Victoria Morena omendu zuten, eta hori bitxia da ez, erakusteko nolabaiteko eragina izan duela orain Galiziako letren egunean ere ospatuko delako edo omenduko dutelako datorren urtean. Pero para min hai unha tensión que aínda me interesa máis, que ten que ver co discurso colonial e decolonial, porque moitas veces, cando pensamos precisamente na utilidade das teorías decoloniais para comunidades como as nosas, tendemos a velo, e hai agora esta tendencia da visión da España poscolonial, non? Que é unha corrente de pensamento para ver como afecta pois as distintas nacións que están neste momento no Estado, pois velo, digamos, de forma interna, non? Como utilizar as teorías poscoloniais para entender a nosa propia situación dentro dun Estado, non? Eta badira tensio batzuk, beretzat interesgarriak direnak, eta esate batera Espainia postkoloniala edo nolabait barrutik aztertzeko postkolonialismoaren ikuspegitik zegoeratan dauden estatuaren barruan dauden herriak, ez? Pero para min, como alguén que se descentrou e que levou o seu corpo e o seu pensamento a outros lugares, interésame máis, como dicía antes, analizar as teorías feministas, pos ou decoloniais, para ver a outra cara das nosas comunidades, que é a nosa participación na colonización e na neocolonización. Bai, bera deszentratuta, bere gorputza eta pentsamentua goratu inzituen, eta beretzat asko zer interesgarriagoa da, feminismo postkolonialaren edo dekolonialaren ikuspegitik jakitea nolako eragina dokagun guk neokolonizazio horretan, ez? Eu creo que precisamente esta dobre característica que teñen espazos como o noso nos permite ter unha visión, un espazo vizoso para desenvolver proxectos e discursos que realmente sexan máis complexos, porque temos esa dobre posición que nos obriga a ter tamén unha visión máis complexa pois das interseccións, non? Que é do que tamén queríamos falar nas xornadas, como se explicou.
Bai, orduan gure egoera oso konplexua da, bitasun horregatik, ez? Eta orduan derrigortuta gaude elkargune edo intersekzio hoiei heltzeko pixkat egoera ulertzeko. E é precisamente este espazo o que permite que aparezan proxectos singulares. Non podemos esquecer que Galicia é a orixe do que eu chamo Imperio do Mal, coñecido como Inditex popularmente. Claro, como cidadás que estamos vivindo neste país, neste espazo, aínda que obviamente non creo que Inditex se considere unha empresa galega, considerarase unha empresa española, como é evidente, pois para nós, como cidadás dese espazo, a nosa responsabilidade cara as nosas outras tamén ten que ser igualmente próxima, non? Porque a fin de contas os cartos que fai Inditex invírteos en Arteixo, é dicir, na nosa proximidade. Entón, temos aí unha responsabilidade que explorar importante. Eta guk badaukagu ezin naztu ezakegu, esate batera Inditex Galizian daola, eta bueno, gaizkiaren imperioa, berak esaten dion bezala, bere burua segurutik ez duela galegotzat hartuko espainiartzat baina berak lortzen dituen, bere negoziotik lortzen dituen diruak Arteixon Galizian inbertitzen ditu, eta hartara nola baitere implikatuta gaude horretan, eta helduin behar diogu kontu horri. E aquí teño que falar brevemente, por forza, deste espazo singular que é implicadas no desenvolvemento, que é unha organización que nos definimos de cooperación feminista, pero que parte dunhas bases moi distintas das organizacións de cooperación internacional ou ONGs, como lles queiramos chamar, non? Bai, eta espazio berezi hoietako bat garapenean dabilena, lankidetza feministaren ikuspegitik, gobernuz kanpoko erakunde nazioartekoetatik pixkat aparte, bera implikatu da alako elkarte batean, ez? A organización que fun eu mesma quen a fundou aí xa case 20 anos, pero que lóxicamente integra a moitas outras compañeiras, parte precisamente dese espazo no que pensamos que o máis importante é entender a pobreza como unha cuestión política que parte da visión colonial, da colonialidade, que aínda está moi viva nas nosas sociedades e que vertebra o noso discurso, e da necesidade de traballar o imaginario e de traballar o discurso, a parte de cuestións máis, bueno, máis tangibles, digamos, non? Bai, oindala 20 urtetik, 20 urte baino gehiago sortu zen, eta orduan erakunde horrek bistaratu nahi du pobrezia kontu politikoa dela, eta gure gizartetan oraindik bizirik dagoela kolonialismoa, eta batez ere landu egin behar dela horren inguruan iruditeria diskurso oso bat, ez? Bestelako kontuei ere garrantzia eman da, baina lehentasuna eman da iruditeria eta diskurso balantziari. Unha parte do traballo ten moito que ver co intercambio de pensadoras, de artistas, que o que acabou provocando é unha situación tan peculiar como que as autoras en lingua galega teñan como referente autoras de lingua tamil, de Tamil Nadu, no sur da India, que é o espazo co que máis traballamos e co que máis interacción temos, porque existe un percorrido de coñecemento mutuo e de descentrar mesmo os nosos referentes literarios, os nosos referentes epistemolóxicos. Bai, hor esate batera badago truke berezi bat, pentsalari eta artisten artean, Tamil Naduko India hegoaldeko eskualde hortako artistekin, eta batez ere egindako ibilbide batera egindako ibilbide baten aldetik, eta referentziak batera dezentratu egin direlako, eta hortarako bidea bilatu delako. Estes proxectos dos que podemos falar pola tarde, se vos interesa coñecer máis detalles, serían imposibles se non tivésemos unha conciencia mutua de que falamos linguas que son linguas non hexemónicas. É dicir, esa base de entendemento é o que nos axuda moitas veces a construir proxectos comuns dende feminismos que están en espazos moi diversos, non?
konsientzia komun batetik hizkuntza hegemonikoak erabiltzen ditugula, hortik abiatuta aukera ematen digu oso ingurune diferentetako feministen artean baterako proiektuak sortzeko. E para ir concluindo, regreso á idea de descentrarnos non é só cambiarnos de sitio, e non é só, como dicía Susan Harding, engadir e remexer, pois no noso caso, mulleres de fora de Europa, non significa iso. Dezentratzea ez da beraz lekuz aldatzea, edo gehitzea eta nahastea, Susan Hardingek esaten zuen bezala. Establecer novas epistemoloxías, repensar quen son os nosos referentes. Eu a miúdo fago este exercicio de poñer fotografías. Claro, a xente coñece a cara de Virginia Woolf, coñece a cara de Rosalía de Castro, coñece algunhas caras, pero se poño a cara de Mohanty, seguramente ninguén vai saber quen é, ou de Nemeca, ou de calquera outra autora que saía das nosas fronteiras, non? Gero, epistemologia berriak birpentsatu behar dira, eta esate batera referenteak ere bai, ariketa batein ezkero, eta argazkitan jarri ezkero Rosalía de Castro edo Virginia Woolf, jendeak jakingo du nordan, baina Mohanty edo Nemenkaren irudiak jarri ezkero, jendeak erlituzke identifikatuko. E sobre todo revisar as historias que contamos sobre nos mesmas. Por exemplo, no caso de Galicia, a nosa historia sobre a migración que foi en moitos casos colonial, en moitos países, e que entrou en conflito cos movementos, ás veces de liberación nacional ou outras cuestións. E tamén dentro dos feminismos, eu son totalmente reticente, belixerante, a este discurso europeo ou eurocéntrico de dicir que o feminismo empezou en non sei que século, que hai 3 vagas, que unha é non sei que, cando iso é totalmente unha ficción occidental, e con mínimo que abramos os ollos e que esteamos en contacto cos movementos feministas noutros espazos lingüísticos, veremos que, por exemplo, en Tamil Nadu, no século X, había mulleres que xa estaban escribindo sobre cuestións feministas dentro do seu contexto lingüístico. Polo tanto, as linguas eu sempre digo que son como un funil que nos permiten ver o mundo, cantas máis falamos, máis grande é o funil, pero a ficción de pensar que como falamos unha lingua hexemónica xa entendemos todo, pois o que está creando son ficcións coloniais, como esta do feminismo e as súas vagas ou etapas, que facemos e difundimos isto a todas horas, por todos os espazos. Eta orduan erronka gure historiaz jardutea da, esate batera Galizian migrazioari buruz, askotan migrazio koloniala izan dena, eta kasu batzutan ere lekuetako tokiko mugimendu askatzaileekin ere gatazkan sartu dena, baina baita feminismoaren barruan diskurso eurozentriko hori beretzat ezin eramana da, hiru olatuen kontu hori, hori azkenean mendebaldetik ikusitako egitura bada, da berak esaten du esate batera 10. mendean Tamil Nadun bazirela feminismoaren inguruko gogoetak eta egiten zituzten idazle eta milak, ezta. E, polo tanto, descentrarse e tamén establecer novas alianzas, deixar de pasar polos mesmos centros. Antes falaba Marilu desa imposición, por exemplo, do inglés no mundo académico e fora del tamén, como un centro polo que temos que pasar, ou dentro do Estado español, pois sempre o castelán como a lingua pola que hai que pasar para despois sair ao mundo, isto que se nos di constantemente, cando en realidade este proceso de descentrarnos o que implica é que o mellor as nosas alianzas están noutros lugares moi distintos e que estamos todas pulando por cousas semellantes sen conexión. E aí non me vai dar tempo agora a falar moito disto, pero quero deixalo para o debate. É fundamental o papel da traducción feminista e poscolonial, porque a traducción é tamén autora de moitas violencias patriarcais e coloniais. Polo tanto, o importante non é só traducir, senón facelo dende unhas bases críticas
que xa digo que non teño tempo agora a explicalas con detalle, pero sí que quero deixalo aí para que o teñamos en conta, que hai que a traducción é, digamos, a nosa ferramenta para poñernos en contacto, pero temos que ter moito cuidado dende onde se fan as traduccións. Orduan, hasi behar dugu beti zentro beretatik pasatzeari uzten, lehen Mariluzek inglesa aipatzen zuen, batez ere mundu akademikoan inglesetik derrigorra delako pasatzea, edo gaztelaniarekin ere gertatzen da Espainian kanpora atera orduko hortik ere pasatu beharra dagoela. Konturatu behar dugu, aliantzak beste leku batzuetan daudela, gauza bera lortu nahian aritzen garelako, eta orain astirik ez dagoen arren, eta geroko eztabaidarako beharko da utzi beharko dugu, itzulpen patriarkal kolonialak oso sarri egiten direla, oinarri kritiko batzuk ezarri egin behar dira, bai itzulpenak kulturak harremanetan jartzeko tresna bat dira, baina ikusin behar da nola eta nondik egiten diren alakoak. E, bueno, isto foi así de xeito bastante breve, por forza superficial, a miña maneira de intentar a repoñerme o discurso no que, por desgraza, convivimos, non desa visión do monolingüismo e da hexemonía lingüística, e de intentar entender que precisamente as nosas linguas, por seren non hexemónicas, son as que nos dan unha chave para establecer proxectos emancipadores e para cambiar o discurso dos centros e das periferias e os discursos hexemónicos. E grazas tamén a Íñigo polo seu apoio. Bueno, txalo jaba zue ulertu zuelako, ez? Baina, bueno, hori, modu labur eta gaingiroki azaldu nahi izan duela, nola bizi izan duen bere dezentratze prozesu hori, monolinguismoa eta hizkuntza hegemonikoak nagusi diren mundu honetan, baina berak erakutsi nahi izan du gure hizkuntzak ere giltza badirela etorkizuneko proiektuetarako. Eskerrik asko Inigo, eskerrik asko Maria, eta, bueno, hemen, aliantza berri bat hasten da. Eta orain, goizeko azken hitzaldia, Itziar Gandarias. Bueno, azken hitzaldia, Itziar Gandarias. Itziar Gandarias Deustuko Unibertsitatean irakasle da. Bueno, intersekzionalitateaz asko daki, eta hain zuzen bere tesi doktorala egin zuen emakumeen mundu martxaren barruan etnografia eginez, eta bere gainean praktika horretan, eta prozesu horretan, eta bide horretan, eta ibiltze horretan, bai espazioan eta bai diskursuetan, anistasunaren kudeaketa, eta begirada feminismo batetik, hor ze gertatze zen, eta ze sortze zen, eta nola egiten zen. Ez? Bale. Bueno, egunon, edo ja eguerdion. Lehenik eta behin, eskerrik asko emain nahi diot, jakin eta ueuri, eta batez ere, loreari, martxoan gurutzatu genuen Plentziako gaztetzean, eta, plazara handia izan zen, eta, horrek eragin izan zuen, gaur hemen egotea. Bilbotik etorri naiz, eta egon naiz pentsatzen nola aurkeztu, eta justu, intersekzionalitateari buruz
hitz egingo dudan esan dut, bueno, ni gaur ona nola nator, ezta? Eta egia esan da ez dut nahi kategoria bat aukeratu baizik eta posizio desberdinekin nator, bai? Emakumea, bilbotarra, hiri batekoa, eta horretan ere bai gero sakonduko dut. Mundu Martxako kidea, baita ere mundu akademikotik nator, irakaslea, eta, bueno, nik uste dut sortea eduki dut, alde batetik, Euskal Herriko Mundu Martxako plataforman militatu egin dut, eta beste alde batetik, sortea eduki dut, tesia horren inguru egitea, eta hausnartu hor zer gertatzen ari ginen, eta baita ere praktiketatik teoriara bueltara eta teorietatik praktiketara. Orduan, esan beharko dut, ez natorrela bakarrik, alde batetik, hemen Mundu Martxako kideak daudelako, eta beste aldetik, abotz asko eta kide asko izendatuko dudalako, eta haiekin elkarrizketa bat edukiko dudalako. Niretzako ere bai erronka handia da euskaraz egitea, naiz eta niretzako Mundu Martxa izan da euskalduntze prozesu bat, baina egia da, ni tesia eta pentsatzea eta irakurtzea beti gazteleraz, batez ere, eta Mariluk aipatu duen bezala, batez ere ingelesa, eta interseksionalitateari buruz ingelesez gauza pilo bat dago. Orduan, ere bai erronka polita eta gogotsu, euskerarekin, euskeraz egitea eta euskeraz pentsatzea itxartze hau. Hasteko, ez da egin nola hau? Pasatzeko, hemen bakatu. Beruntz. Mirate, PDFa. A ver, igual. PDFa da. Bai, nirekiko dugu beste. Hora, zuzenean, pasatzen diren gauzak. Bai. Nik uste dut honekin hobeto pasatzen. Bale, bai. Bai, eta nik uste dut bestela honekin pasatzen. Bale, lehenengo gauza egin nuenean, aurkezpen hau egiterakoan, izan zen Elhuyar Hiztegira jotzea eta interseksionalidad bilatzea. Elhuyar da euskaldun berrientzako horretzako tresna oso garrantzitsua, eta hor ikusten duzue ez dago horrelako sarrerarik, ezta? Orduan alde batetik, poses hartu nuen, ze pentsatzen nuen, egia da, interseksionalitatea hartu dugu eta ez dugu pentsatu ingelesetik, eta gazteleraz asko erabiltzen dugu interseksionalidad, eta, euskeraz behintzat, edo Elhuyar, oraindik ez dauka hitza, eta, agian pentsatu behar dugu, edo sortu behar dugu gure hitz propioak. Eta, hor loreak, ez da ja plentzean, aipatu zidan, elkargurutzeak, eta alako hitzak, hori da batetik pentsatzeko, ez da? Nire aurkezpena bi atal aurkiko du, alde batetik bai gustatuko litzaidake konpartitzea gaur eguneko ditugun keskak, interseksionalitatea nola erabiltzen ari garen, zen ikuste dut batzuetan ez dugula ulertzen, oso ongi zer den, eta orduan konpartituko dut, esango dizuet gehiago badira zalantzak eta galderak, eta bai bigarren atala izango da, interseksionalitatearen, batez ere interseksionalitate politikoa, lurreratu Euskal Herriko Mundu Martxan eduki eta edukitzen ari garen prozesuan. Ikusten duzue hor batez ere jarri ditut, autore anglo eta europarrak, haiek esaten dute, batzuk adibidez, ia interseksionalitatea baldin bada genero ikerketei egindako ekarpenik onena,
edo Cathy Davis, nik asko gustatzen zait hau esaten du, agian modan dagoen neologismo bat, eta akademian asko gustatzen zait, modan jartzen da zerbait, eta guztiok hasten gara errepikatzen. Sara Ahmed eta Jennifer Naz esaten dute agian fetitxismo bat dela, eta erremedio magiko bat bezala erabiltzen ari garela, batzuetan jartzen dugula interseksionalitatea, eta horrekin ja anistasuna, ez dakit nora, baina ja sortzen da edo egiten dugu. Eta gero, Mariluzek ere bai esan du, Anglo Akademian asko erabiltzen dute post, eta badaude ja autore batzuk esaten dute post-interseksionalitate batean gaudela. Nik, eta batez ere nik Bartzelonan ikasi dut, Autonoma Unibertsitatean, eta beti esaten dugu, oraindik ez dakigu zer den oso ongi interseksionalitatea, baina pentsatzea post-interseksionalitatea, ikusten dugu, nahiko zaila eta nahiko irrun, baina badago ja teoriak esaten dutela post-interseksionalitatea. Beste egunean justu, Bartzelonan nengoen autonoman eta ikerketa taldeko kide bat, kontatu zigun kezkatuta zegoelan Bartzelonan, eta han kokatuko dut, berak mugitzen den esparru feministetan, bazegoela interseksionalitatearen inguruko erabilpen oso kuriosoa esaten zuen. Batzuetan erabiltzen dela aditz bezala, baita adibidez adjetibo bat moduan. Eta beraz, esan zigun, adibidez, hitzaldi bat hasi aurretik berak entzun da zuela. Queríamos interseccionar en esta mesa, así que invitamos a una gitana. Moduan, hor, interseccionar aditz moduan, eta ere bai adjetibo bezala, ella, imaginatzen dut, hijitoa, es muy interseccional. Orduan, bera, Lucia, esaten zigun, edo ni naiz ez nuela ulertzen edo ez dakit nola erabiltzen ari garen. Orduan nik uste dut, eta hau kezkatzekoa da, egia da, eta interseksionalitatea, bai da maila akademikoan hausnarketak, baina egia da, herri mugimenduetan, gero eta gehiago erabiltzen ari garela, orduan, has gaitezen ikusten zer erabilpena ematen ari garen. Hori zen, konpartitzeko pixka bat. Mariluzek osongi egin du, orduan nik ez naiz horretan geldituko, baina egia da, kontzeptu hau ez da berria, hori bakarrik esan nahi nuen, hau da, feminismo beltzak, txikanoak, lesbianak, 60 hamarkadan ja haiek borroka horretan zebilen, Sojourner Truth, bera bero jartzuna, akaso no soy una mujer, hori batzuetan hartzen da abia puntu moduan, 19. munduan, orduan oso garrantzitsua da izatea ez dela berria. Egia da, Kimberly Crenshaw, bide gurutzaren metafora edo interseksionalitatea izendatu zuela 1989, hau da, nik uste dut atzo, eta oso kuriosoa da, baina, karri dut, bai, interseksionalitatearen inguru 20 urte izendatu zuenetik egin zuten topaketa bat, gaur hemen bezala, eta berak esaten zuen, nire interseksionalitatearen proposamena bakarrik metafora bat zen. Interseksionalitatea oihartzun handia izan du, baina ez oso sakona. Oda, berak esan da, ezta? Alde batetik ikuste dut gehiegi erabili dela eta beste aldetik azpi erabili da. Batzuetan erabiltzen den moduan ezin dut ez da errekonozitu ere. Nik hau irakurri nuenean, esaten nuen, bera, horrela, txundituta baldin badago nola erabiltzen ari garen interseksionalitatea, behintzat gelditzeko eta ikertzekoa da, ezta? Hori bakarrik anekdota moduan edo puntu inflexio moduan. Orduan, haus gaitezen, pizkat kontzeptua irekitzen. Niretzako oso adierazgarria edo gustatzen zait, Raquel Lucas Platero, bakizu hor dauka Intersecciones, Cuerpos y Sexualidades en la Encrucijada liburua, asko etorri da Euskal Herrira, eta berarekin solasaldiak eduki ditugu, eta Maite Asensio berrian atera zen elkarrizketa niretzako oso ona, eta
berak, Raquel Lucas Patero, horrela definitzen zuen interseksionalitatea. Interseksionalitateak erakusten digu pertsonok kokaleku bat dugula, eta kokaleku horrek gure bizitzako aukerak eta gaitasunak baldintzatzen dituela. Ez da gizarte bazterketaren teoria bat, baizik eta agente bihurtzearen eta ahalduntzeko gaitasunaren ingurukoa. Norberarentzat idatzitako gidoi horretatik ateratzeko aukera badago, norbere baldintzez ohartuz gero. Interseksionalitateak badu transformatzeko balmena. Ohartzen zaren neurrian ez zarela zeu bakarrik, baizik eta zu ezaugarri batzuekin abagune batean beste pertsona batzukiko harremanean. Eta orain niretzako oso garrantzitsuan da. Beraz, aukera ematen du norbere buruaz beste modu batera pentsatzeko. Bueno, nik uste dut, eta gero badakizue, bera pizka bat esaten du, gurutzen metafora pizka bat geratzen dela motz, hankamotz, eta proposatzen du marainaren metafora lioa esateko, ezta? Hau, agian nik uste dut, bisiblea dela, baina gero hau, aber nola joaten gara, no? Hiloak, askatzen, ezta? Baina, bera proposatzen du metafora hau. Orduan, niretzako zer da garrantzitsua, berak ere, Raquel Lucas Patero, aipatzen du, interseksionalitatea privilegioaren teoriare badela. Azken batean, privilegioa eta bazterketa, aldi berean gertatzen direlako. Eta nik uste dut, eta ere bai aipatu da hemen, privilegioaren inguruko oso gutxi hitz egiten ari garela, hausnartu dugula, eta batez ere, eta gero hori azpimarratuko dut, interseksionalitatea erabili dugu, askotariko zapalkuntzak sufritzen duten pertsonengan. Eta nik uste dut ere bai privilegioaren teoria da, eta aukera ematen duela privilegioari buruz hausnartzeko, eta batez ere ze mekanismoak mantentzen eta erreproduzitzen dute privilegioak. Orduan, niretzako zeintzuk diren pizka bat interseksionalitatearen kostatzen da, esatea hitza, bai. Itxusia da, bai. Lehenengoa botere harremanen teoria da. Eta, hau niretzako oso garrantzitsua izan da, ze batzuetan hasten zaigu interseksionalitatearekin boterea, esatea edo boterea aipatzea. Hau da, botere harremanak ezberdin afektatzen zaie pertsonei testu inguru jakin batean dauden dominazio baloreen arabera. Arrazismo, klasismo, eta adibidez kapazitismoa. Gizarte antolatzaileak dira eta ezberdintasunak eta definizioak sortzen dituzte. Adibidez, beltzen eta zurien artean, gorputz pobre edo aberetzen artean, desgaitasuna duten pertsonak edo ez duten artean. Baina bereizte hauek, eta hau garrantzitsua da, ez dira beti jarduten modu berean, baizik eta kokaleku eta testuinguru soziohistoriko batetik azalaretzen dira. Orduan esan dezakegu, adibidez, batak ez daki etorkina dela muga agertzen ez den arte. Eta uste dut garrantzitsua dela. Edo adibidez, Clementinek da nik parte hartzen dut Mujeres del Mundo, Bilboko elkarte hor gaude tokiko eta emakume etorkinak, bera Kongoko kidea da, eta berak egun batean esan zidan, itzi ni hemen beltza naiz. Bera Kongokoa da. Nire herrian ez naiz beltza. Eta karo, ezen, imaginatzen duzu, ezen azalari buruz hitz egiten, baizik eta zer implikazioak dituen beltza, edo azala beltza izatea hemen, Euskal Herrian. Orduan, kategoriak eta bere ondorioak erlazionatuta daude bereizte prozesu instituzional, material, simboliko prozesuekin. Horregatik egia da, botere harremanatan sortutako kategoriak gurutzatzen gaituztela, egia da, baina nire ustez gakoa da nola eraikitzen eta erreproduzitzen diren kategori horietan, hau da, ze mekanismoak hor daude jokoan, batez ere nik uste dut mekanismo horiek identifikatu, ikertu eta azaldu behar ditugu eraldatzeko.
etorkinen kasuan mugak izango lirateke, ezta? Vale. Hirugarren gakoa bada zapalkuntza eta privilegioen posizioen aldiberezkotasuna aldarrikatzen duela. Eta hemen, aipatu da ere bai Maria Lugones, bera hori feminismo dekoloniala, bera esaten du jarraitzen dugula kategoriataz pentsatzen eta bera bada aldarrikatzen du fusioen logika edo esango markatu gazteaz da la inseparabilidad, bai? La lógica de la inseparabilidad. Orduan, bera esaten du, ezin dugu pentsatu kategoriak horrela, ezta? Baizik eta beti, no? Fusio moduan, bai, eta edo elkartuta. Eta nire ustez ere bai teoria interseksionalitatea balio du binarismoak eta kategori bastartzaileak iraultzeko, ze jarraitzen dugu pentsamendu oso monogamo, no? Orduan, no? Kategoria beti badira ezin dugu pentsatu kategoria baten barruan oso esperientzia desberdinak daudela. Orduan, nire ustez ere bai antagonismoak apurtzeko erabalgarria izan daitekela intersekzionalismoa. Vale, orduan, ze nolako arriskutsuak edo arriskuak egiten ari gara erabiltzen dugunean. Nik 3 komentatuko ditut, lehenengoz, batzuetan arriskua dago subjektu intersekzionalak sortzeko. Hau da, lehen aipatu dugu, justu begiratzen badugu ikerketak normalean, eta hemen ere bai ez dut esango, baina normalean intersekzionalitatea erabiltzen duten ikerketak beti dira edo hori. Zapalkuntza askotariko pairatzen dituzten emakumeak, nik orain adibidez unibertsitatean, emakume hijitoak, drogak, hori, amatasun bakarrak, orduan, beti erabiltzen dugu horretarako. Eta hori dauka arriskua, Jasmin Puar esaten du, sortzeko sujetu gabekoak eta defizitariak. Bai, eta orduan, bai, azkenean esaten du, intersekzionalitatea beti sortzen du beste sujeto bat. No? Eta azkenean arriskua dago esateko badaudela sujeto intersekzionalak. Bigarren, arriskua da zapalkuntzen konpetizioa, bai? Edo ere bai Raquel Lucas Patero esaten du olimpiada bat, ezta? Bueno, eta honetaz asko dakigun nik uste dut. Hau da, ze zapalkuntza edo ze borroka dauka lehentasuna. Bai, feminismoan horretaz asko dakidu eta asko pairatu dugu. Orduan, bueno, nik uste dut hemen bai da garrantzitsua, bueno, jerarkizazioa, da? Galdera, badaude adibidez kategoria batzuk unibertsalagoak direla? Zergatik adibidez ez dakit idazten dugunean, no? Ateratzen zaigu batzuk errezago, egia da beti, no? Gure testuingurua markatuko duela, baina hor nik uste dut garrantzitsu da batez ere, bueno, nire interesen zaidan gaierako, hau da, aliantzarako, pentsatzea hor arriskua bat daukala eta batzuetan ematen du konpetizioan batean gaudela. Eta hirugarrena, eta hau oso ere bai aipatu da, bada diferentzien erretorika handia dago, edo anistasunaren erretorika. Nik uste dut ere bai horretan kapitalismo neoliberala oso erosoa sentitzen dela. Eta hor dago galdera, diferentziak esatea edo aipatzea nahikoa da intersekzionalitatea bermatzeko. Gero ikusiko dugu gu adibidez mundu martxan, hori ez dela izan nahikoa, eta ez dela nahikoa gure pankartetan emakume bat jartzea adibidez, ezta? Hau, guretzako interesgarria izan da, ze adibidez badaude autore batzuk esaten dutela, badago arriskua intersekzionalitatea gero eta gehiago erabiltzen ari dela, eta adibidez arrasismoa, edo beste zapalkuntza,
estaltzeko. Sara Ahmed esaten du adibidez, bere ustez, anistasuna eta intersekzionalitatea esaten dugu, baina horren atzetik dagoela rasismoa eta kostatzen dela horrela esatea, arrasista garela, eta orduan pizka bat termino berri hauek erabiltzen dugula estaltzeko hor dagoen arrasismoa. Eta nik uste dut egia esan da nahiko gertu dago eta arrazoia duela. Joango naiz pizka bat ikusten ze batzuetan ematen du kategoria guztiak edo zapalkuntza guztiak aipatu behar ditugula, eta, bilguneko kidekin elkarrizketa bat eduki genuenean, pizka bat mundu martxako prozesua hausnartzeko, nire ustez, haiek oso ongi definitu zuten intersekzionalitatea, nire ustez bada oso definizio ona, eta alde batetik ere kritika bat ze ematen du, ikerketak adibidez osagarriak edo oso onak direla kategoria eta zapalkuntza guztiak aipatzen baditugula, eta orduan daukagu 2 edo 3 edo 4 lerro zapalkuntza guztiekin, taiak adibidez esaten dute. Iruditzen zait inportatea intersekzionalitatearen rolloarekin ikustea edo jakitea zapalkuntzak elkar gurutzatzen direla. Baina ez duguela guztiok denaz hitz egin behar. Ondo dago nik kokatzea. Ni adibidez, errealitatea irakurtzen dut euskaldun gisa, emakume gisa eta prekaria gisa. Eta hortik egiten dut nik politika. Ez dut denbora guztian egon behar, eta hau, da, beste zapalkuntzak aipatzen, eta esaten du, beste talde sujetu bat egingo du bere gertuen dagoen eta gehien bizitzen den zapalkuntza horretatik. Eta gero gakoa dago nola bideratu proposamen politikoetan guztiak integratuta egoteko. Orduan, haiek esaten dute, igual no tenemos que hablar todas de todo el rato, para que sea eso, más interseccional. Que lo interseccional pueda ser que yo hable de lo que me afecta, tú hables de lo que te afecta, y desde ahí podamos hacer algo en conjunto. Nire ustez, hau da intersekzionalitate politikoaren definizio, hau da, intersekzionalitate politikoa bada nola eraiki dezakegu aliantza anitzak, eta nire ustez hortik doa. Ez da bakarrik aipatzea, baizik eta bueltatzea, eta hau ez da berria, bakoitzaren kokalekutara, eta hortik zer eraiki dezakegu. Orduan, bi erronka ditugu, nire ustez, bata da, eta igual hori da psikologia sozialetik natorrelako, nik uste dut utzi behar dugula intersekzionalitatea maila arrazionaletik eta gehiago subjetibaziora. Hau da, nolakoa da arrazismoa bizitza emozionalki, esperientzietara, bai? Eta hor, asko gustatzen zait, Julia Jordan Zazeri bera dauka, testu bat, I am a black woman, or a woman who is black, eta bera oso argi usten du, ¿está? Cuando me miras, ¿qué es lo que ves? ¿Una mujer que es negra o una negra que es mujer? Para mí esta cuestión es irrelevante porque no puedo separar mi negritud de mi ser mujer. Eta uste dut, feminismo beltzak hori oso argi utzi zutela. Haiek ez zutela nahi baztertu, eta Audre Lorde beti esaten du, ezta? Nik ez dut nahi aukeratu zer naiz, beltza, emakume, lesbiana, poeta, nik denak integratu eta horrela aurkeztu nahi dut eta horrela bizi nahi dut. Orduan nik erronka bezala uste dut esperientzietara edo esperientzietatik abiatzea oso garrantzitsua da. Eta horretarako emakumeen gana jo behar dugu. Eta bestetik, bazen testuinguruko intersekzionalitatea garatu. Ze ematen du zapalkuntzak edo privilegioak unibertsalak direla, debate horretan, privilegiatuak, ez dakiz eta nik uste dut testuingurua, eta ere bai, ez da berria, testuinguruko intersekzionalitatea jorratu behar dugu eta beti
elkar joan beharko dira. Hori da nire ustez, testuingurua eta intersekzionalitatea. Bale, eta orain, nola bizi izan dugu intersekzionalitatea Euskal Herriko mundu martxan, ezta? Bakarrik komentatuko ditut, lau idei. Lehenengoa da, guretzako intersekzionalitate politiko hori egiteko, lehenengo pausua izan zen beldurrak apurtu eta etzea ireki, bai? Eta hor galdera batekin izaten dut, eraldatzeko prest, banakako eta ere bai taldeko, ezta? Etzea eraldatzeko prest. Euskal Herriko mundu martxa badarama 2000 urtetik Euskal Herrian lan egiten, hausnarketak asko egiten praktikatik, baina egia da orain dela 4 urte hasi ginen prozesu bat, non hor zeuden emakume eta taldeak konturatu ziren eta autokritika bat egin zuten, Euskal Herriko mundu martxa izan behar zela anitzago, eta orduan batez ere atea ireki zuten talde feminista autonomei, emakume etorkinak, eta beste emakume taldei. Eta, justu hor, autokritika prozesu hori gurutzatu zen nire tesiarekin, edo tesi hasierarekin, eta baita ere, Mujeres del Mundo, emakume etorkinak osaturiko taldean, bazegoen keska bat oso urrun sentitzen ziren espazio feministetik. Eta, bazi ziren pentsatzen nola, gerturatu gaitezke, eta, prozesua has gaitezen. Eta orduan, hor, hasi ginen nik uste dute oso ongi ez genekien nola izango zen, baina ni egin dituen narratiba batzuk talde bakoitzarekin, eta narratiba horietan beti diskurtsoak ziren oso antagonikoak, haiek eta guk. Haiek, ez dakigu lertzen zergatik emakume etorkinak ez direla izendatzen feministak, edo bestaldetik haiek beti esaten dute gonbidatzen gaituztela, baina gu ez dugu horrela sentitzen. Orduan beti zen, nik ikusten nuen, diskurtsoak oso antagonikoak haiek eta guk. Orduan, honetaz pizka bat bai hausnartu nuen tesian, zer da etzea irekitzea, zenira erratibetan askotan, hemengo euskaldun taldeak, feminista taldeak esaten zuten, gure atea beti irekita dago. Eta karo, nik esaten nuen, baina zer da atea irekitzea eta zer da gonbidatzea, zer gauza bada email bat botatzea eta asamblea batera gonbidatzea, baina gero nola sentiarazten diogu besteei eta nola sentitzen da espazio horretan. Eta adibidez asko pasatzen zen, gonbidatzen zaituzte, baina gero ez zaituzte kontutan hartzen, eta karo, hori da nik uste dut hausnartu behar dugu eta autokritik bat egin behar dugu geure buruari, karo, nahi dugu besteek, sartzea guretzean, baina guk mugitu gabe, edo etzea mantendu, etzea ez mugitu, edo nik ez naiz mugituko, hau da, nik uste dut aniztasuna ekartzen du erosotasunetik ateratzea. Eta egia da, batzuetan militantzian oso erosoa gaudela, baina betiko jendearekin, betiko funtzionamenduarekin, betiko hausnarketak, betiko arazoak, eta nik uste dut Euskal Herrian hau gertutik bizi dugula. Eta bestaldetik, emakume turkinentzako, hau izan zen mugimendu, bi aldetako mugimendua. Ze haientzako beldurrak apurtzea zen, eta haiek esaten dute, nosotros cruzamos la puerta, eta horrela esaten dute, eta ekarriko dute Mujeres del Mundo. El primer paso en la marcha ha sido enfrentarnos a nuestros propios miedos y temores que teníamos, como siempre nos venían frases de seguro que no nos van a escuchar.
Pero se ha acabado el victimismo. Con la marcha nos hemos dado cuenta de que no tenemos que ser víctimas de nada. ¿Que nosotras queremos estar ahí en la marcha? Pues vamos, no tenemos que esperar a que nos inviten. No tenemos además que pedir permiso. Porque si nosotros nos quedamos criticando que no nos invitan, no cambiamos nada y seguimos igual. Orduan, baita ere bai mugimendu oso, nik uste dute balienteak izan direla, eta ez denok, eta hau esango dut ere bai, badaude pertsona batzuk, mugimendu hau egin zutenak, baina egia da garrantzitsua izan dela bi aldeetan aurrera pausu edo pausu hauek egitea. Horregatik, Katalinek oso ondo esaten duen bezala, Katalin Miner, Medeakokoa, esaten du, mundu martxan prozesuan konturatu ginen, anistasuna ez zela bidea, baizik eta anistasuna borroka zela. Eta nik uste dut oso ondo bera definitzen duen gu bizi izan dugun prozesua, ezta? Gu konturatu ginen gure borroka, mundu martxako borroka behintzat, anistasuna zela. Anistasuna lantzea, anistasunarekin, zerbait egitea, ezta? Eta horrekin lotuta, bigarren ideia izango zen, ez gara biktima bakarrik eta ez gara biktima bakarrak. Eta hemen intersekzionalitatea guztiz sartzen da. Alde batetik ematen du emakume euskaldunak, ezin garela, aldi berean, emakume zuriak ezin garela aldi berean izan zapaltzaile eta zapalduak, momentu ezberdinetan, ematen du emakumeak garenak eta zapalduak gaudenez, esaten badugu zapaltzailea garela, pizka bat ezabatzen dela zapalduak garela. Ez dakit ulertzen zaidan, baina, pizka bat ez dugu oso ondo ikusten aldi bereko hori, ezta? Eta horretarako topaketak eta presentzia oso garrantzitsua izan da. Eta nik deitu diot honi privilegioak gorpuztu egin dugula. Gu badakigu privilegioa garela, hori jakin badakigu. Baina beste gauza bat da bizitzea. Eta bizitzea bestearekiko eta sentitzea privilegio hori. Eta ekarriko dut gainera hemen dago saioa, bilgunekoa, berak, konpartitu zidan bere esperientzia mundu martxan. Mundu martxako espazio askotan sentitu dut privilegietuta naizela. Naiz eta euskalduna izan, naiz eta zapalduta egon, naiz eta lesbiana izan, naiz eta emakume izan, nire privilegio batzuk ikusi dutut eta gorputzean bizi izan ditut. Adibidez, ni asanbladetara iristen nintzen nire kotzean. Eta orointzen naiz, Bilboko asanblada batean, emakume bat zegoen, bizi zena baserri batean etzeko langile interna moduan. Eta etorri zen Bilbora, asanbladara, bere libre egun bakarrean. Asanblada bukatu ondoren, eraman nuen nire kotzez Azpeitara eta han lan egiten zuen baserritakoak joan ziren bere bila. Asanbladara etorri zen autobusez. Azpeitian utzi eta gero, esaten nion eure buruari, nire kotzez etortzen naiz eta pentsatzen ari naiz, asanblada eta gero zer egingo dut, joango naiz lagunekin, geratuko naiz pote batzuk hartzera, eta emakume etorkin honek lanera bueltatu behar zuen, eta bere egun bakarrean, libre bakarrean, hor zegoen mundu martxako asanbladan. Nik privilegio hori sentitu dut, edo momentu horretan sentitu nuen oso argi. Orduan, alde batetik, niretzako hau privilegioak gorpustea ustut oso garrantzitsua izan dela, eta emakume etorkinentzako baita ere esperientzia handia izan da euskarekiko. Eta hau batez ere hemen kontatu nahi dut, Mujeres del Mundoseko esperientzia kontatuko du, zehan parte hartzen dut, eta egia da, eta tamalez, Bilbon bizi garenok, eta Bilbon bizitzen bazara, emakume etorkin asko esaten dute, bere egunerokotasunean ez dutela euskera asko entzuten. Eta hori horrela da, nik uste dut Gipuzkoan beste realitatea, baina Bilbon eta haiek lan egiten dute, bai entzuten dute eta ikusten dute, baina ez da bere egunerokotasunean. Eta haiek esaten dute mundu martxa euskaraekiko beste harremana sortu duela, eta batez ere
euskaldun emakumeen iruditegi hori, lehen aipatu dena, zabaldu dela, ezta? Ze oso homogenoa zena, berak esaten du, oso homogenea zen, nola irudikatzen genuen zer zen emakume euskaldun bat. Asanblada batean, normak, bera da ekuaderrekoa, gainera da, bera da beltza eta iparraldekoa, eta asanblada horretan kontatu zidan talde txikietan geunden, eta bere taldean batez ere zeuden emakume etorkinak eta bakarrik euskaldun emakume bat. Tarduan berak kontatzen dit, emakume euskalduna esfortzu egin zuen, eta erderaz adierazten zen, eta batean galdetzen dit, hau ongi dago esan gazteleraz, hitz hau. Eta nik geratu nintzen flipauta, nik, gero berak kontatu zidan, joan nintzen etzera pentsatzen, niretzako ere bai, inposatuta da, gazteleraz, eta orain nago, nik berari laguntzen, edo, behintzat, eta gainera bera esaten dit, eta, karo, kosta egiten zaio gazteleraz hitz egitea, eta ni, bai, badaude hemen, Euskal Herrian, pertsonak, non ez dute menperatzen gazteleraz. Eta berarentzako hori, mugimendu bat, edo begirada zabaldu zuen, batez ere hori ze iruditegia zuen emakume euskaldunak. Eta nik uste dut, alako esperientziak txikiak, eta batzuk esango zuen, hau da, nik uste dut oso adierazgarriak, eta benetan hor gauzak aldatzen direla. Joango naiz bukatzen, eta hirugarren ideia da aniztasuna asko kosta egiten dela, eta kosta, guk beti izaten dugu mundu martxa, kosta denbora, lana eta dirua. Gutun sozialatik hartu genuen dinamika, asanbladetan jarri genuen zentruan euskara, eta beti euskaraz egiten genuen, orduan egiten genuena zen talde txikiak egitea, eta hor, bolondresak, gaur bezala, itzultzaileak zeuden, bata itzultzen, eta horrela egiten genuen asanbladak. Eta oso batzuetan, nahiko, ez dakit nola zen, baina guretzako, esan zen, uste dute, justu argazki honetan, Donostin, kontatu zuen nola euskeraz izaten ari zen asanblada, gero taldeetan gazteleraz itzultzen, eta taldean zegoen emakume afrikar batek beste kide bati frantsesez egiten ari zen. Orduan, 3 bider itzulpena. Halakoak bizi izan ditugu, horrekin dakartza batzuetan zailtasunak, gauzak igual astiroago doaz, batzuetan gauzak ez dira ulertzen, baina justu prozesua hausnartzen ari ginenean, kide batzuk esaten zidaten. Pentsatzen dudanean momentu horietan, hau da, susurratzen ari naizen momentu horietan, niretzako izan dira emakume etorkinekin gertuen bizi izan dudan esperientzia. Hau da, azkenean ezin duzu itzulpena, egin behar duzu baju eta ezin duzu asko abotza igo, eta gainera azkenean ez da itzulpena oso profesionala. Eta orduan batzuetan horretan hasten zara komentatzen. Eta zuk uste duzu hau arrazoia duela, eta berak esaten zidan. Niretzako izan dira oso espazio intimoak, eta hor, harremanak egiteko espazio eta une garrantzitsunetariko bat. Eta honekin, konektatzen nuen nik Sara Ahmet, bera esaten du behar dugula espazio, intimitatearen politikak, las políticas de intimidad, edo Loreak oso ondo esaten duen bezala, gertutasunaren politikak. Eta hori bai, azkenean, horrek sortzen duelako, alde batetik ez bakarrik fizikoki elkarrekin gaudela, baizik eta emozionalki, ere bai, elkartzea eta elkar ezagutzea.
Eta bukatzeko bakarrik esatea guretzako aliantza politikoak, aliantza afektiboak direla, eta horretan ezagutu dugu aitortzeko, ze beti gaude, no esaten, beste sujetuak edo besteak aitortu behar dugula, bestea aitortzeko lehenengoz ezagutu behar dut, eta justu gazteleraz, reconocer, nik horretaz kontratu nintzen, hitzaia bera esaten du, errekonozitzeko lehenengoz ezagutu behar dugu, ezta? Eta horretarako guretzako esaten dugunean aliantza emozionalak edo aliantza afektiboak bada konfliktoa egongo direla, desadostasunak egongo direla, hanka sartuko dugula, eta gu hanka sartu dugu pilo bat, eta jarraitzen dugu, eta batzuetan ez dugu ikusten gauzak, baina hortan oso garrantzitsua da, adibidez guretzako, zaintzatik kritikarako espazioak eraiki. Hau da, jendea esatea, hau pasatu da, sentitu naiz horrela, ze bestela ematen du ezin dugula, edo dena ondo egin behar dugula, eta guretzako kritikarako espazio babestuak, esango genuke, erronka bat da, baina bai pentsatzen dugu hortik metodologia bat garatu aldugula. Eta horrekin bukatuko dut, kide bat esaten duen bezala, metodologia bat eraiki behar dugu, ¿no? Por ejemplo, que cada cierto tiempo se junten las mujeres migradas y nos den un toque a las vascas. Necesitamos esa interpelación. Luego el trabajo de modificarlo, por supuesto que es nuestro, pero que nos digan, mira, llevamos un mes reflexionando sobre estas cosas que han pasado y ahí os lo quedáis y veis vosotras cómo lo resolvéis. Esta interpelación es clave, porque el movimiento tiene que enriquecerse. Y para enriquecerse lo que necesita precisamente son esos quiebres. Eta, alako irudiarekin, justu Josemi Zumalabeko topaketa batean eman nuen hitzaldi bat, eta hitzaldiaren irudia egin zuen Iratik, eta orduan, hemen konpartituten nahi nuen, zebera klabeak hor irudikatu zuen. Eskerrik asko, eta, zuri. Goizeko azken hitzaldia, baina gauza asko esan dira, mamitsuak esan dira, eta baditugu hemen bi begirada berezi, Maialen Lujanbio, eta Sustrai Kolina, eta ea beraiek ze ikusi zentzun, edo ze kezke, edo ze galdera, edo ze ulertu duten. Eguerdion denoi tokatzen da balantzea, zein den hitzen ertzekoa, zein teloiaren atzea. Maialentanik desio gendun, gaurko dena laburtzea, baina pena bat ahaztu zaigula,
PowerPointa ekartzea. Irakasleta aditu, bata bestean segira, ta gu PowerPointik ez da jendea guri begira. Ja 20 urte pasa ikasten, Euskal Herrin 1000 bira, barkatu baina gure tesiak beti bapatean dira. Goizean etorri gara hitzeman gendun bezala, gure baitara begira, goiza aurrera joan ala. Klasertaineko gizon zuria, ta heterosexuala, momentu hontan ni sentitzen naiz oso intersekzionala. Klase ertainekoa zara, baina zoriaren menpe. Sexualitate aldakorrak sor dezake mila neke. Gizona ere dudakoa da, eta ez egia bete. Zuriarena ere inkluso, dena alda daiteke. Ez da atsedena baina tortillari hace buelta. Nik esaldi baten bota arren nere azterketa. Zu proposatu didazu bueltan egitea aldaketa. Basko posten naiz ni aldatzeko, desiatzen nago eta. Nik ere badauzkat nere, zapalkuntza ta aldade. Nere botere ahalmentan ere habilidade. Ta zapalta aldatzeko gogoa doai haundia gu horren jabe. Hori esan da esan gabiltza, askorik aldatu gabe. Aldaketak ekartzen du zarata eta burrumba. Naizta ezin duen beti behar denari erantzun da. Berriz zurekin harritu egin naiz, juntzaren tokira junda. Ikastaroa hasi baitugu, zure zita bat entzun da. Kasualidadea izan da, ez zait askotan pasatzen. Denbora gehiegi ez dut xautzen eta pentsatzen. Eta gaur ere berandu heldu naiz,
behin heldu beharra bazen, Lujanbio delako horren hitzak etzaizkit interesatzen. Bajakin diskursoa izan dela ederra mardula, seinalatuz eraikuntzak dakarren puntu ahula. Ta personalki aberastu nau, Maialen behon deizula, lehen ez nekien ta orain badakit, futin egiten duzula. Kontuz zutabeak dira, autofikzioan labe, igual asmatu egin dut futina ziur altzaude. Aipatzen itun hor zapalkuntza eta intersekzionalidade, pentsatu zenbat nakien sustrai, nekienik jakin gabe. Nik ez dut dudan jartzen zeurezko nibela, etzenuen alferrik behin jantzi txapela, baina uste dut luzatzen hasiak gaudela, ta ikusten da jendeak gosea duela, ta ikusten da jendeak gosea duela. Jende asko etorri da elkarri jarraika, idea mamitsuak baziren 11, ta guk laburpena egin zertzeladak aipa. Hemen laburpena ez du inork egin naita, hemen laburpena ez du inork egin naita. Baina noizbait joango da bazkaritara, ta orduan laburtzen hasiko algara, zeren pentsatzen hasi nauzu lagun jada. Hauen alimentua pensamentua da, hauen alimentua pensamentua da. Zenbat intelektual ez da debaldean, semiotika egin dut nik hango aldean, denak beiratzen zuten postura barean, gero denek idatzi momentu berean, gero denek idatzi momentu berean. Babai hola pasatu zaizkigu 4 ordu, aizen bat pentsamentu ta apunte modu, mundua hola soilik liteke konpondu, kuadernoa ekartzeak asko balio du, kuadernoa ekartzeak asko balio du. Taldamenekoari esan behar iso, intelektual planta askoren kapritxo,
Gero apunte hoiek beiratuta txintxo. 3 konzeptuta zenbat marrazkitxo. 3 konzeptuta zenbat marrazkitxo. Tarteka bihoztxo bat ondoan bi arku, itxasoa bihurtu pentsamentu barku, ez alzara sentitzen jakintxu frustratu, gureaz ez du inorka punterik hartu, gureaz ez du inorka punterik hartu. Batzuk urrutigoko besteak bertako, txalo jogabe ez da gaur inor gerako, ez dute apunterik hartuta zertako. Igual ulertu duten bakarra delako, igual ulertu duten bakarra delako. Goiz osoa pasatu ideien neufrago, begiak iste harta jasaten luzaro, ta gurea ulertu omen dute klaro. Baordun ulertzen dute guk baino gehiago, baordun ulertzen dute guk baino gehiago. Kalte egiten baitu ideien barauak, gaur hornitu bergaitu egunak ta gauak. Hemen gaude aditu eta enparauak, Andrek eskatuak ta gizonen rolauak, Andrek eskatuak ta gizonen rolauak. Denentzat tokia du usurbilko trenak, nolako paradoxak Euskal Herri honenak, ez nitun ezagutzen izlari gehienak, ta ezagutzen ditugu publikoko denak, ta ezagutzen ditugu publikoko denak. Hor daude herrigintza zaharren gakoak, publikokoak dira bertakoak, ez ditugu ezagutzen hor jarritakoak. Sustrai ez geralako akademiakoak, sustrai ez geralako akademiakoak. Naiz barruan pentsatu zuen gatik biba, etorri baitzare ete bultza eta tira, zer zabiltzate hemen pantailai begira. Aiskiriak Iruñan San Ferminak dira, aiskiriak Iruñan San Ferminak dira. Iraultza izan baita ikaragarria, postmodernidadean dago aujarria. Fuera festa San Fermin ta fuera herria,
Hementxe sortuko da Euskadi berria, hementxe sortuko da Euskadi berria. Ta behar dugun liderra zuzara Maialen. Ez dena ailegatzen garaia baino lehen, Baina dena dakina iritsi ondoren. intersekzionalidadeanik ez dakit zer den. Hitz horrek bersotako ez digu balio. Ez da kabitzen eta zer remedio. Bederatzi silaba aldauzka serio. Baina kabitzen ona dugu lujanbio. Hitz hori aldatzea komeniko zaigu. Entzun dedanez gure loreak oinai du. Ta lorearen nahiak behar dira zaindu. Ez da aldatzen errexia pentsatzen da aigu. Bihar eguerdirako baietz guk asmatu. Saiatuko garenik etzazu susmatu. Rotondaratu edo bide gurutzatu. Keba horrek ez dizu ongi funtzionatu. Rotondan ibiltzea bueltaka, bueltaka. Normalki nondik irten jakin ez da kaka. Ta irtera beti da eskubiraka. Ta eskubitako horrek usaitxarra dauka. Beraz korapiloa askoz politago. Gelditzen baita askoz filosofikoago. Baina korapilauta gaude gulenago. Ordun korapilatu gaitezen gehiago. Denak korapilo bat egingo bagendu. Gero ja ezin elkar gainetik hankendu. Pilan jarri gaitezketa bertan mantendu. Hobe gure bideak pixka bat zuzendu. Alako nahasmena ez da beti ona. Hori da gaur liderrak zuentzat diona. Ta gure hitzek duten castellano sona. Belarrira heltzen dena ez da gero broma. Entzuten dudana da kantatzen dudana. Zuk txarra botatare hobetzen dudana. Hortarako ekarria uxuelaztana. Galegoz kantatzea falta zitzaidana. Egun baten regeifa egin genezake. Hortan saiatu ezkero egun sentira arte. Wolof hizkuntzan berriz ez dakigu baten. Baina behar bada horire ikas genezake. Esan dizut presnago dena aldatzeko. Nik ze kanbiatu badet ta nire antzeko. Hori bada baldintza dena eraldatzeko. Aldazagun rolloa azkar bazkaltzeko. Eta arratsaldean behar dugu segi. Hori ideia ona iruditu neri. Bazkariak honegin mil esker deneri. Tarratxaldeko festa hobea izan bedi. Bueno, eskerrik asko.
Maialen eta Sustrai. Bueno, bazkaritara orain, tiketak eskutan hartu, elkarrekin jungo gea. Eta 3:30 hasiko dugu arratsaldeko saioa.